Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon lagunok, arratsaldeon ekipo. Asteburua hemen dugu. Bai, azkenik ostirala, mantalak etxera, eta gainera gaur neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna da. Ara, ura ustekabea. Ustekabea? Zeba, amai. Ba, justu zientziari buruz ari nintzalako pentsatzen. Ta hoi? A ber, gaurko egunez, 1857an, Thomas Alva Edison asmatzaile handia jaio zen, eta bere asmakuntzak errepasatzen hasi naiz, ba, bombilla, fonografoa, zinematografoa Lumiere nahiekin guda irekian. Boa, niretzat fonografoa izan da garrantzitsuena. Ba, nien hau ados, niretzat zinematografoa. Ba, barkatuko didazue, baina niretzat bombilla da, Edisonen asmakuntza handiena. Fonografoa da hoberena, gaurko egunez, 1935ean Jen Vincent abeslaria jaio zen Virginian. 1956ko bebop alula abesti arrakastatsu handia konposatu zuena. Edisoni esker entzun dezakegu horrelako altxorra. Entzun. She's my baby. Bebop-a-lula, I don't mean my baby. Bebop-a-lula, she's my baby. Bebop-a-lula, I don't mean my baby. Bebop-a-lula, she's my baby. Bueno, ez dago gaizki, baino zinematografo hori esker, Sergei Eisensteinek Potemki korazatua filma egin ahal izan zuen. Sergei Eisenstein antzerki eta zinema zuzendaria 1958ko gaur bezalako egun batean hil zen. Bai, oso ondo, super ondo, baino bombilla da Edisonen asmakuntza garrantzitsuena. Zertarako balio du bombilla batek, ba, argia emateko, ez da? Ba, gaurko egunez, 1980ean, pertsonai handi batek berriro ikusi zuen argia 27 urteren ondoren. Nelson Mandela, kartzelan zela, zenbat negar, zenbat osti, zenbat urte. Orain zaindari, beroien bihurtu dute, berak gidari, aintzako zartartu izan balute. Egia da hori. 1980ean Nelson Mandela Hego Afrikako Victor Bernstein espetxetik irten zen, 27 urteko atxiloketaren ostean. Bai, eta zinematografoari esker, Sidney Poitier, Idris Elba eta Morgan Freeman ikusi ditugu Mandelaren papera egiten, hainbat pelikuletan. Noiz, nola, nun? Ba, behar bada. Nola? Que cuando, cómo y dónde tú siempre me respondes. Quizás. Behar bada. Y así pasan los días y yo... Gaurko egunez 1903an Sagua Lagranden jaio zen Antonio Machín, abeslari kubatarra. Nork ez du inoiz entzun El Manisero, Dos Gardenias edo Angelitos Negros? Oraindik zalantzak dituzue? Bombilla, behar bada. Zinematografoa? Behar bada. Baina fonografoa onena zalantzari gabe. A ber. 1986 hil zen Frank Herbert, zientzia fikzio idazle estatubatuarra. Berak idatzitako Dune obrarekin estilo berri bat piztu zen, bombilla berri bat. Bueno, baino Dunele berria zinei esker ezagutzen dugu batez ere, Hori egia da, mai, hemen zuk behin baino gehiagotan aipatu duzu, inoiz grabatu ez den Jodorowskyren bertsioa. Eta aste honetan ezagutu ditugu Oscar sarietako izendatuak, eta zer pelikulak lortu ditu gehiago. Ara, Denis Villeneuven Dune pelikulak, berriro ere zinematografoa. Oscar sariak aipatu dituzu? Bai.
Gaurko egunez, 2012an Whitney Houston abeslaria hil zen. Whitney abeslari izateaz gain aktore, ekoizle eta modelo estatu batuarra izan zen. 1982an The Bodyguard filma grabatu zuen, baina Oscar saririk gabe geratu zen. Erabaki ulertezina kontuan hartuta marka guztiak aportu zituela bere diskoarekin. Nork eman dio Whitney Houstoni bere garrantzia? Zineak edo fonografoak? Batzutan bombilla, beste batzutan zinea edo fonografoa. Nik uste dut Edisonen asmakuntza garrantzitsuena aldatzen joaten dela, pendulo bat bezala. Arrazoia duzu. Eta zure penduluarekin lotuta bombilla bat oparitu nahi dizut. A ber. Gaurko egunez, 1878an Leon Foucault fisikari frantziarra zendu zen. Leon Foucaultek lurraren errotazioa frogatzeko diseinatu zuen bere pendulo ezaguna. Fokalte pendulua. Edisonen asmakuntza hoberena aldatzen joaten dela ez nuke deskartatuko gara. Beste bombilla bat zuretzat nahi. Gaurko egunez, 1650an hil zen Renatus Cartesius eta, edo ezagunagoa den bezala René Descartes, filosofoa, matematikaria eta zientzialaria. Deskartatuko, Horregatik ez duzu Descartes. deskartatuko, Foucaulten penduloa. Claro. Mila esker, Jun eta Goiuri, zuek bai lagun onak. Nire barruan zerbait piztu duzu eta zinegrafo eta fonografori esker, kriskitinak entzuten hasi naiz. Y un par de claveles al pelo prendido lleva mi rodera. Gaurko egunez jaio zen Joselito abeslaria, Beas de Seguran, Jaenen, Andaluzian. Urretxindor txikia, urrezko ahotsadun aurra edo urretxindor aurra ez izenez ere ezaguna. Bere ahotsaz gain, antzestu zuen El Pequeño Ruiseñor filmaren izenburuari esker. Bere abesti espuetxuena 12 kaskabeles izan zen. Van repicando para el cubierto con arrayanes, tordo con cielo de Andalucía. Berriro ere, zinea eta fonografoa. Honek fokoak, zeluloidea eta musika lagun onak direla adierazten du, ezta? Lagun onenak, The Best Friends. The best ze? Friends! Even you're here, but I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Ze seriona, Friends. Bere protagonista Jennifer Aniston gaurko egunez 1979an jaio zen. Jenniferrek Rachel Greenen pertsonaia egiten zuen eta Emmy saria jaso zuen Friends telesaiagatik. Lagunak, friends, amigos. Goiuri, piztu zure fonografoa eta entzun hau. Mis amigos, en la calle pasamos las horas. Son mis amigos, por encima de todas las cosas. Son mis amigos. Eta injustu gaur 52 urte Juan Agirre jaio zenetik Donostian. Zorionak, Juan! Bombilla, fonografo eta zinematografo. Argia, soinua eta irudia. Eutxi lagun! Eutxi lagun, ezago bankari, ez egin egarri kanta dezagun. Eutxi lagun, ezago bankari, ez egin egarri kanta dezagun. Istea eta iluna biziak, ibil ginen. Baina Edisonen baimenarekin saioarekin hasi behar dugu, Gaur ere lagunen artean murgilduko gara. Emakume eta neska zientzialariaren nazioarteko eguna dela eta Itziar Otegirekin hitz egingo dugu nanoguneko komunikazio ardunadunarekin. Eta gaur, Hondarribitik dator ostiraleroko ipuin kontalaria, Maite Franco!
Eta tribuaren lagun honenak eta jakintxu ezagunak ere izango ditugu. Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde. Bombilla. Fonografo, Zinematografo, Argia. soinua, irudia, Piztu. entzun, irudikatu. arratsaldeon laguminak, otsaiak 11 ditu eta ostirala da. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, pira besterik egiten ez duen ikaslea, gure laguna eta irratiko printzesa, June Romateti Barguren. Arratsaldeon. Eta ostiralero bezala, Mai Roseti Gorostiaga. Arratsaldeon ekipo inauterietara goaz aldapa bera edo aldapan gora. Gaur zoriondu nahi deterik bandera erden txirrindulariari 60 urte betetzen ditulako. Apa ekipo! Eta ni Goiuri Ezeizarandia nauzue. Inauteritako berri honekin zoratzen ari den pertsona. Lo egingo dugu edo esnatu egingo gara? Esnatu berko, ez? Esnatu egingo gara? Bai, edo bestela amesten hasi. Ba, nik uste dut amesten hasiko garela. Gehiago gustatzen zait. Edo bestela deliratzen. Ez da txarra. Paseaba con los labios pintados de otoño oscuro y su jersey de lana. El pelo recogido a destiempo y la brisa ya fría enrojeciendo sus pómulos. Esan bezala, ongi etorri bigarren kafera, eta ez gaude lo, esna gaude, amesten gaude, deliratzen gaude, denetarik. Ongi etorri bigarren kafera. 326 saio dugu, arratsaldeak 4:13, eta segundu batzuk barru 4:14. Beraz, hasteko ordu ezin hobea, eta maite dutekin hasiko gara. Murieron por ti. Tal vez será que ya no entenderás. Eta gauza bat esango dizuet. Gaur ni hasiko naiz. Ui, bole. Oso argi daukat nire maite duta. A ber. Ze bi maite dut dauzkat gaurkoan. Bota, biak. Lehenengoa da maite ditu dala inauteriak. Eta Argi ez badago. maite dudala atzo gaueko eta gaur goizeko zorabioa, ze WhatsAppa sutan daukagu Tolosarrok. Itzea aurkizuk Twitterren jarri duen bezala WhatsAppa erortzen balin bada sentitzen dugu, Tolosarrok izan den gara, gure errua da, sentitzen dugu. Baina, bueno, inauteriak izango ditugula ofizialki edo udalak bermatuta edo horrelako zehoze, eta horrek poztu egin ninduen, beraz hori maite dut. Eta nire bigarren maite duta da, abesti hau. Izaro abeslariak Zahararekin kolaborazioan Delirios abestia bertsionatu du, eta zoragarria da. Hace
ya unos años paseaba por el puente con sus botones. Ahora me mira con ojos de alivio y yo la sonrío en cada facha. Guaini. Segundo bat zentzule batek dio, juego Juri ahotsak ere dardara egiten dizu emozioaren emozioaz. Baina nik uste dut ez dela emozio izan, uste gure hemengo setinak izan direla eta streamingeko arazotxo teknikoa. Tal vez será que ya no. Baina zer maite duzu? Nik ditute bai. Ole! Maite dut goiurik astea sekzionekin. Eta nire bigarren maite duta zurekin lehenengo maite dutarekin lotura dauka. Oh. Maite ditut inauterik, hori argi eta garbi dago, baina batez ere maite dut, eske gaur egon naiz, gaur eta atzo gauen hausnartzen, ez? Hori azken momentuan udalak erabaki du, Urkullu katzazan zuen, jade bertan bera neurri guztik, baiezkoa izango dugu inauteri ofizialak, izango ditugu, eta maite dut denborak nola tratatzen ditu hainbeste gai edo. Pentsatzen hasi naiz, eman dezagun 50 urte pasa direla edo 100 urte, eta hemerotekak behidatzen, bapaten aurkitzen dugu titular bat, nun dio, Tolosak errektifikatu du eta azkenean inauteriak ospatuko ditu. Ostras, zer dago horren atzetik? Zergatik Tolosak esaten du, bai egingo dugula inauterik. Zeba, aurretik ez dira egin, zegertatu da horrekin. Esan nahi, denbora nola hartuko genuke, gaurko titularra edo, ez? Eta maite dut horrelako, etorkizuneko buruetan sartu eta pentsatu, ze pentsatuko dute guri buruz. Eta zure maite duta? Nerea ez da aintzakona, baina, nire maite duta da, maite ditut, galtzerdi oso arraroak. Ui! Kontua da, ni hasi nintzela, duela urte batzuk, kuadrillako batzukin, tratu txiki bat inda bezala, kanpora jun eta galtzerdiak alik eta itxusienak edo orterenak ekartzea batako esteai. Eta, ekarri izan dizkiet, leprekaunen arpegia dutenak eta hola. Eta duela gutxi, nire osaba batek oparitu zizkian, galtzerdi batzuk diela kuadroak. Eta gaur ditut jantzita batzuk diela elbeso kuadroaren galtzerdiak. Eta ezin dira ikusi? Hankaltxa, egin horra, gimnasia pixka bat. Bota ditut jantzita. Wow, horiak! Munkena. Eta ditut, olakoak, oiuarnak, Mona Lisanak, eta eske gustatzen zaizkit pila bat, eta kuadrillakin ere dakat, tradizio txiki hoi, eta gustatzen zaizkit. Ze zoragarriak, gauza bat egingo dugu, ondo iruditzen bazaizue. Gaurko gonbidatuei, euren elkarrizketa iristen denean galdetuko diogu beraien maite duta. Ze bestela geratzen da maite duta saioaren hasieran eta agian maitasun pixka bat behar du saioak une oro. Beraz, nik uste dut baietz. Gero galdetuko diogu lagore gonbidatuei. Perfecto. Totes les imatges d'aquells anys. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beste azeroteten galdetu zenidan zuk behin nik jakingo. Eta emakume zoragarri baten ahots zoragarriarekin hasiera emango diogu orain bai gure saioari eta hasiera emango dio beste emakume zoragarri batek beste gonbidatu zoragarri bat aurkeztu behar dugulako.
Bota, June. Bueno, gaur hitz egingo dugu emakume eta neska zientzialarien egunaren inguruan, eta, gero sartuko naiz elkarrizketatxo batekin. Duela 7 urte, 2015ean Nazio Batuen Batzar Nagusiak otsailaren 11 emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna izendatu zuen. Horren helburua, emakumeek eta neskek zientzian sarbidea eta erabateko parte hartzea izatea da. Historian zehar hainbat emakumek ikerketak eta aurkikuntza handiak egin dituzte. Hala ere, aurkikuntza horiek gehienak gizonezko egotzi zitzaizkien emakumeek ezin zutelako zientziaren munduan paper protagonistarik hartu. Hala ere, hainbat emakumek lortu zuten haien izenak ezagutzera ematea, eta horien artean ditugu jarraian datozenak. Agian gehienei ezagunen egingo zaizuena Marie Curie da. Erradiologia arloan aitzindaria izan zen, eta zientziaren alorrean egindako lana aitortu zioten lehen emakumea ere izan zen. Horregatik, fisika eta kimikako Nobel sariak eman zizkioten. Baina badira beste hainbat emakume zientzialari ezagun ere. Augusta Ada King edo Ada Lovelace Condesa adibidez. Aitzindaria izan zen sistema informatikoetan eta ordenagailuen programazioan. Lehen programatzailea izan zela ere esan ohi da. Margarita de Salas, bestalde, Espainiako biokimikaria izan zen, eta bere lanaren bidez, giza DNA-an aurrerapen garrantzitsuak egin ziren. Bera Rubinek aldiz, izarren errotazioan egindako behaketei esker, materia iluna aurkitu zuen, astronomo estatubatuarra izan zen. Eta Flora de Pablo biologia molekularreko doktorea da. Eta zientziaren munduan emakumearen aldarrikapenaren alde borrokatzen jarraitzen du. Emakumeek ikertzaile eta teknologoen elkartea izeneko fundazioaren bitartez. Emakume hauen izenak ezagutzera iritsi gara, baina badira beste hainbat eta hainbat ez ditugunak ezagutzen. Horregatik datozen belaunaldientako neskek zientzia haientzat ere badela jakiteko izendatu zuten egun hau emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna. Gaurko egunarekin bat egiteko, Euskadiko zientzia eta teknologiaren sarearen erakusle diren 17 erakundek emakumea zientzian ekimena sortu zuten. Aurtengoa 6. edizioa izango da, eta honen inguruan hitz egiteko gurean dugu Itziar Otegi Feliz, Nanogune Ikerketa Zentroko komunikazio arduraduna. Ongi etorri eta arratsalde on, Itziar. Eskerrik asko, arratsaldeon, June, Yuri, Mai. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon eta zorionak. Hasiko gara horrela esaten? Emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna balin bada, eta zientziaren arloa gertutik jarraitzen balin baduzu, zorionak zuri. Bai, eskerrik asko. Hala gaude gaur ospatzen. Bueno, Goiuri lehen aipatu duen bezala agian hasi behar dugu, maite dut aipatu. Zein da zure maite dut, Itziar? Maite dut asko, baina gaur maite dut maskarari gabe kalera irten eta haizea aurpegian sentitzea. Hori maite dut gaur. Gaurko haizea nahiko freskoa da, Bai, Tolosan freskoa, bitan. baina hori ere eskertzen da. Nik eskertu dut irriparrak ikustea ere. Oh, bai, egia da. Baita bai. Bai. Itziar, lehenik eta behin, aipatzea, otsailaren 11-tik 18 bitarteko astean izango direla batik bat ekimenak, ez? Eta Donostian egingo diela gehiengoak. Adin guztientzako izango dira, o mugarik edo egongo da? Ekintzak egon badaude adin tarte guztietarako. Egia da batzuk egokiagoak direla, txikitxoentzat edo agian helduagoentzat, bertan azalduko diren gaiak, pixkat beraiengan pentsatzen edo prestatu ditugulako, baina berez egon badaude guztientzako ekintza sorta polit bat. Beraz, bai, espero dugu adintarte guztietara iritsi ahal izatea. Eta aurrentzat adibidez, ze proposamen edo dago?
Asteburu honetan zentratzen da batez ere aurrentzat edo familientzako ekintzak, bihar goizean adibidez altxorraren bila joko bat antolatu dugu, arratsaldean Eureka Zientzia Museoan eta igandean ere goizez aukera dago tailer batzuetan parte hartzeko, eta bide batez bertan dagoen zientziaren izarrak erakusketa bisitatu ahal izateko, non zuk aipatu dituzun emakume horiez gain, beste 12 emakume ere aurkeztu nahi dizkiogu publikoari. Eta igande arratsaldean egongo da aukera ere piztu emakumeon energia deituriko antzezlan bat ikustera joateko, Miramongo auditorioan izango da, eta familiei zuzendutako antzezlan bat da. Proposamen interesgarriak, Bai. batzuentzat agian Eureka museoa bisitatzeko azkeneko aukera izango da, ze duela hilabete batzuk entzun genuenaren arabera, 2023an ateak itxiko dituzte. Bai, berez, proposamen oso egokia iruditzen zait nahi ere. Eta adibidez, esperimentuak egiteko edo, zientziarekin jolasteko aukera ere izango dute, tailer horietan. Bai, tailer horietan egongo da aukera, esperimentuak pixka bat gauzak ukitu eta praktikan jartzeko eta pixka bat sentitzeko, zer denez, ikerketaren muin hori, kasu batzuetan denbora gehiago izango dute hori egiteko eta beste batzuetan gitxiago. Baita ere, eskolen bitartez etorriko zaizkigu gure zentroetako batzuetara eskola talde batzuk, datorren astean zehar, eta horientzat bai prestatu ditugula hemen, gure laborategiak ikusi, ikerlariekin egoteko aukera, eta esperimentu batzuk, demostrazio batzuk ikusteko eta frogatzeko aukera ere izango dute. Horrela publikoari irekita asteburuko ekintzak daude, egia da bestea, gazte asko izango ditugula, baina eskolen bitartez itxi ditugula bisita horiek. Eta, gaztetatik helduetara joan da, helduentzako ze proposamen eskaintzen dituzue? Helduentzat badaude baita ere tailer batzuk 55 urtetik gorako emakumezkoentzat, pentsatuak daudenak, eta hor ere aukera daukate, beraiei irakasten diegu etxean egiteko moduko esperimentu batzuk. Ze iruditzen zaigu, ideia izan zen ja duela urte batzuk, beraiekin kontaktu zuzen hori egitea, azkenean kulturaren transmisore importanteak direlako gure txikientzat, kasu askotan txikiekin ere denbora asko ematen dute, gure amek, ez? Eta beraiek ere kultura zientifikoaren transmisore izatea importantea zela, ez? Eta hori ere, beraien egunerokoan txertatzeko aukera emateko, tailer hauek pentsatu ziren. Eta ja publiko orokorrari begira, badugu adibidez Biodonostiak antolatu duen hitzaldi interesgarri bat, badakite akaso COVID-arekin buelta asko gabiltzala ematen, baina Donostia Ospitaleko mikrobiologa batek azalduko du nola funtzionatzen duten benetan edo zein den egiten dizkiguten test guzti horien atzean dagoen zientzia, ez? Eta nola garatu den hori eta nola funtzionatzen duten benetan horiek atzetik, ez? Edo zein den horren fundamento zientifikoa, ez? Eta, badago aukera hitzaldi horretan parte hartzeko. Bai dago baita ere, ostegun arratsaldean Victoria Eugeniako kafe antzokian egingo dugun emakume zientzialariak atzo eta gaur saioa. Niretzat oso saio polita da, duela 2 urte egin genuen lehenengo aldiz, eta gure ikerketa zentroetako 6 ikerlarik beraien burua aurkeztuko dute, egiten ari diren lana hemen, gure ondoan dauzkagun ikerketa zentroetan, eta era berean aurkeztuko digute beraientzat garrantzitsua izan den beste emakume zientzialari bat, ospetsuagoa, baina era berean seguraski askorentzat ez ezaguna, ez? Iruditzen zait oso programa, denetarik dagona, eta irakurri duan ez ere, erakusketa bat baina gehiago dituzue, aipatu duzu emakume zientzialarien erakusketa, besterik dago? Badago baita ere beste erakusketa bat, parke teknologikoan ere jarria dagoena,
eta eraikuntza nagusian, hemen Donostiako parkearen eraikuntza nagusian ikusgai egongo da, eta esaterako igandean gerturatzen direnak piztuko antzerkira, bertan izango dute ere erakusketa hori ikusteko aukera, eta beste Donorra ere eraikuntza irekia dagoen enean bertan sar daitezke eta erakusketa ikusi. Badaude baita ere Donostiako zentroan erakusleio batzuk, beraien erakusleioak apaindu dituztenak pixka bat, emakume zientzialari batzuei omenaldia egiteko, eta horiek ere hor kalean daude, eta nahi duena gerturatu daiteke pixka bat kurioseatzea, ea zein den beraiek aukeratu duten emakumezkoa, eta berari buruz pixka bat gehiago jakiteko aukera izango dute. Bada ere beste aktibitate bat, eskolei zuzendua dagoena, ostegun goizea, baina uste dut oso interesgarria izan daitekena, eta da mailinguru bat, emakume ingeniariakin da. Azpimarratzen dut, zer oraindik ere badago tokia bertan eskolek parte hartzeko, eta nola beste eskolentzako egintzak dagoeneko itxita dauzkagun, harreta jartzeko bertan oraindik ere irakasleren batek edo entzuten baldin bagaitu, aukera badagoela emakume ingeniariak mailinguruan izen emateko, online bidez edo bertaratzeko aukera ere badago talderen batentzat, eta animatzen ditugu parte hartzera, aukera izango dute, 4 ingeniari emakumezko ezagutzeko, beraien ibilbidea azalduko diete, eta batez ere aukera edukiko dute bertatik bertara galdetu ahal izateko, izan ditzaketen zalantzak profesio horri buruz. Ze plan zoragarriak, ze uste dut okerrez banago duela 3 egun edo horrela, bastante viralizatu zen, Euskal Txio herrian norbaitek jarri zuen txio bat, eta zera zioen, estatu batutako filmetan, ikasle guztiek sumendiak egiten dituzte eskolan zientziaren egunerako. Eta nik nire hemen eskolan ez dut inoiz sumendirik egin, zuek egin duzu, eta viralizatu zen, eta jendeagoa, ez guk ere sumendirik ez, guk hau etura, maizenarekin esperimentuak, eta horrelakoak, baino sumendirik ez, begira. Ekimen hauekin esperimentu gehiago Guke sumendiak nanogunen. Nik esan berde, sumendiakin ni ibili naizela, eta nik eukidetela klasean aukera hoi, bintzat sumendi bat martxan ikusteko. Horrek esan nahi du, aldatzen ari garela, eta urtetik urtera aukera gehiago daudela zientzia gaztetatik ezaguteko. Eta, Itziar, galdetu nahi nizun, izen ematen inguruan, izen emateko prozesurik pasa behar den, antzerkia ikustea joteko adibidez, edo sarrerarik hartu behar den? Bai, momentu honetan ekintza batzuetan dagoeneko betea dago, baina aukera zabalik mantentzen da, itxaron zerrendan behintzat egoteko, adibidez antzerkiarena beteta daukagu, eta, baina, egia da, gaur egun, bajak egoten direla, ez da, badakigu askotan jazer gaitik. Orduan, gu saiatzen gara, bajak dauzkagun einean, bisatzen itxaron zerrendan dagoen jendeari. Eta, gainontzeko beste ekintzetan, hoberena emakumeak zientzian.eus webgunean sartu, programa begiratu, eta bertan dago izen emateko horria jasoko dute gero gure konfirmazioa, eta gu oso pozik egongo gara, eserleko guztiak betetzen diren einean. Nera orain eserleko gehiago dauzkagu. Ez dakit zerbait uzten dugun aipatu gabe, ez dakit Itziar zerbait aipatu nahi duzun esandakoaz gain. Eskerrak ematea zuei ere, bisibilizazio honetan egiten duzuen lanagatik, oso importantea da emakumezko referenteak gerturatzea jendeari, arlo guztietan, eta, zientzia eta teknologiaren arloan, bereziki, zeren, historian, askotan ez diegu behar zuten protagonismoa eman, eta gaur egungo emakumeei, tarte hori zor diegu. Eskerrik asko zuei, eta jarraituko dugu izketan, hemendik aurrera ere. Eskerrik asko zuri eta bigarren kafea hartzeko hitzordua jarriko dugu, Leister. Oso, ongi, mila esker, arratsaldeon. Arratsaldeon. El recordar
el azul de mis ojos cuando llueve y el camino de lunares que por mi cuello se pierde. Los recuerdos no saben regresar porque mi memoria los quiere apagar. Se desvanecen los rasgos que se quedan, los que aún están. Se Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nexius, badator, ostilaleroko Nexiusa. Horrek badakizu zer esan nahi duen. Nexiusa zer da? Gezur hutsa da, Baina horrek ez du esan nahi barruan egirik ez duenik, Fake news gusto kontrakoa. Argi dago nik esango dudana, gezur hutsa dela. Baina kontuz, porque horrek ez du esan nahi barruan egia asko igual bizi direla. Loro. Titularra, titularra. Ikerketa lanean ibili naiz, eta okerrez banago, okerketa lanean ibili naiz, eta ikerrez banago, titularra, Iberdrola. Edison eguna ospatzen ari da. Bai? Bai, Iberdrola. Edison eguna, bai, ospatzen, bai. Eta nola? A ber, sarreran aipatu dugun bezala, gaur, 175 urte betetzen dira Thomas Alva Edison asmatzaile handia jaio zenetik. Ba hori ospatzeko Iberdrola konpainia elektrikoak ekitaldi berezi bat antolatu du efemeride hori ospatzeko. Ui, ama, ze pompoxoak. Bilboko Iberdrola dorrea argindarra gabe eratu da. Nefius, benetan. Ez da paradogikoa. Iberdrola dorrea argindarra gabe. Bueno, baino zergatik gertatu da itzalaldia? Hiru teoria daude. Lehenengoa, Iberdrolak Endesaren argindarra kontratatu du eta kompetentzia baizorratu nahi dio. Lehenengo teoria. Bigarren teoria. Iberdrolarekin dauka kontratua, baino fakturak ordaindu gabe daukate. Gainera, tesionen arabera izugarrizko kaosa dauka Iberdrolak bere kontuekin, A ber, Iberdrola dorreko elektrizitate konsumoa ze kontzeptuan apuntatu behar da. A ber, gastoak edo ingresoak. Claro, gasto bezala. Egia da, ez egia da, arrazi duzu. Eta horregatik, kriston kaosa sortu da, eta argi gabe gelditu dira. Bigarren teoria. Bueno, eta hirugarren teoria, eta ezakit, zientzialariek uste dut horren atzean daudela. Badiruri arazoa, astearten hasi zela. Urri handi bat sortu zen azken pisuetan, dorreko azken pisuetan, eta eraikuntza ustu behar izan zuten. Baina deno kanpora, 2000 pertsona kanpora. Horren ondorioz, ura blindobarretan sartu da. Blindobarretan, zirkuito batzuk dian, un kable guzti daudela eraikuntzetan. Blindobarretan sartu da ura, eta kortozirkuito bat provokatu du. Eta Iberdrola dorrearen 10 soliario argindarra gabe gelditu dira. Hirugarren tesi honek ere badauka bere kontratesia. Denok dakigu gure urtegiak utxik gelditzen ari direla konpaini elektrikoek urgehiegi ateratzen dutelako elektrizitatea sortzeko, ez? Azken asteetan denok ikusi dugu gure urtegien irudiak, erabat ustuta. Eta non dago ateratzen duten urtegietatik ura guzti hori?
Non gordetzen dute. Iberdrolako dorrearen azken pisuan. Tamaia. Hor gordentzen da. Karo, baina depositoa lerrin da eta orain Iberdrolako dorrea argindarra gabe editu da. Eta dena Thomas Alva Edisonen urteurrena ospatzeko. Argi dago. Bueno, edo ez dago. A ber, Iberregi edo Ibertrola, ez barkatu nola san. Egia edo gezurra, begien artean zurra! Kontakatilu, konta, beti gezurrak esate, jatzetu inor sinisten, beti gezurrak esate, jatzetu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, kala una, bizkarretik ematen dura bankada, kala bizkarradakan, beti zaude ondoko zarakan, kala beti ondoko zarakan, kala kontakatilu, kontakizuna kontatzen, kontakatilu, ez dakizunak ez baten zen, kontakatilu, beti gezurrak esate, jatzetu inor sinisten, beti gezurrak esate, jatzetu inor sinisten. Beti ondoko azkarakan, kala una, bizkarretik ematen dula bankada, kala bizkarradakan, beti zaude ondoko azkarakan, kala beti ondoko azkarakan, kala Keep calm and bigarren kafea. Atea ireki behar da, noizean behin, eta kanpora atera. Eta ibilbediren atera kanta honekin aurrera egingo dugu, eta Nikola askar historiotxo bat kontatu nahi dizuet. Ondori ditzen zaizue? Opari bat. Vale. Konturatu naiz arazo bat daukagula. Junek esan du mantalak etxera eraman behar ditugula. Eta bai arrazoia du, deskantsatzeko beharra daukago. Baina horrek esan nahi du igandean ez garela hemen egongo. Eta hori arazo bada. A ber, igandetan lanik ez egitea arazo bada? Bai. Igande honetan lanik ez egitea bai. Izan ere, irratiaren mundu eguna da. 2011an UNESCOko estatukideek alderrikatu zuten egun hau, eta Nazio Batuen Batzar Nagusiak 2012an nazioarteko egun gisa onartu zuen. Beraz, urtero, otsailaren 13a irratiaren mundu eguna da. Etxea oztu ez dadi, etxea oztu ez dadi, etxea oztu ez dadi. Eta nik irratiaren astapenetaz hitz egin nahi dizuet. Naiz irratia existitu aurretik. Infozazpiren aurretik. Egin irratia sortu baino lehen. Hasiera. Bueno ez. Lehen urratsak ez ditut aipatuko, ze oso aspergarriak dira. Beraz, laburbildu egingo dizkizuet. Entzun. James Clerk Maxwell izan zen lehen aldiz uhin elektromagnetikoen hedaduraren oinarri teorikoak deskubritu zituena. Maxwellen teoria frogatu zuen lehena Heinrich Rudolf Hertz izan zen. 82. urtean, 1882ean, William Crookesek uhin hertziarretan oinarritutako aririk gabeko telegrafiaren aukerei buruz idatzi zuen. Eta 83an ostera, Nikola Teslak lurra bitarteko bezala erabiliz aririk gabeko energia erabiltza proposatu zuen. Teoria horien garapenean honako hauek ere parte hartu zuten: Amos Dolbear, Sir Oliver Lodge, Reginald Fessenden eta Alexander Popov.
Guglielmo Marconik eraiki zuen 1880 urtean lehen aririk gabeko telegrafia sistema osoa. Airetik garraiatzen ziren uhin ertziarretan oinarritzen zena. Hau da, irratibidezko transmisioa. 1906an Alexander Lee de Forestek 2 urte lehenago John Flemingek asmatutako diodoa aldatu zuen, 3. elektrodo bat gehituz, triodoa sortu zuen. Eta triodoak irrati seinaleak amplifikatzeko eta sortzeko gaitasuna du. Munduko lehenengo irrati transmisioa 1906ko eguberri egunean egin zuten. Reginald Aubrey Fessenden izan zen transmisio hau egin zuen lehena, Protestant Rock Stationetik, Massachusettsen, Amerikako estatu batuetan. 1914 eta 1918 bitartean, irratia elementu komunikatibo gisa erabiltzen hasi ziren armadan lehen mundu gerraren baitan. Eta 1920ko abuztuaren 20an, Michiganen, Amerikako estatu batuetan berriro, aisialdiko lehen irrati programa eskaintzen hasi ziren, WWJ izena zuen. Probatzeko, 1920 emisio egin zituzten, ekipamenduak zerbitzua erregulartasunez eman zezakela egiaztatzeko. Horrela, WWJ irratia arrakastaz emititzen hasi zen munduko lehen irrati saioa izan zen. Aurretik beste herrialdetan probak egin zituzten, baino arrakastatxoena hau izan zen. Hau da, oso labur bilduta eta oso azaletik irratiaren historia. Baina, kontrolatu zarete? Esandako izen guztietan ze zaugarri errepikatu den? Bai, dena gizonak diela. Bai. Eta gaur, emakume eta neska zientzialarien eguna izanik, eta ikusi dugun guztia ikusita eta ikasita, zuek uste duzu etzela prozesuan inongo momentuan emakumerik egon? Ziur baietz. Ziur egon zela, nik uste dut baietz, ziur emakumeren batek parte hartu zuela irratiaren sorreran. Horregatik gaur, emakume bat aipatu nahi dizuet. Eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Nork ez du merezi aukera bat, lau horma zarago doan etxe batea bizitzeko. Esan bezala, 1920an hasi zen irratia guk ezagutzen dugun moduan. Amerikako estatu batuetan hasi zen eta azkar zabaldu zen beste herrialdetara. Hasieran gizon kontua zen noski. Irratiaren lehen urteetan emakumezko ahots gutxi entzun ahal izan genituen. Pixkanaka emakumeak hasi ziren parte hartzen, baina beti zeregin berarekin. Iragarkiei ahotsa jartzea. Gero, bai, egia da hasi zirela gauza gehiago egiten, baina beti emakumeentzako gaiak lantzen. 1924ko maiatzaren 22an ordea, emakume batek aldarrikapen bat egin zuen Espainiako Radio Iberikan. Emakume hori, Teresa Eskoriatza Donostiarra izan zen. Teresa Eskoriatzak honako esan zuen. Milaka urteko aurreiritziek hezkuntza zabala eta sendoa jasotzea eragozten digute. Ohitura absurduengatik bizitza aktiboki aldentzen jarraitzen gaituzte. Etxera mugatuz eta etxea kartzela bihurtuz. Lege bidegabeek mundu kontzientean bigarren mailako lekua izatera behartzen gaituzte. Hala ere, irratiko uhinek elikagai espiritualaren eramaile direnek, gaurtik guganaino, emakumeonganaino iritsi dira. Teresa Eskoriatza Donostian jaio zen, 1881ko abenduaren 7an. Gipuzkoar kazetari eta idazle izan zen, naiz eta batzuetan Felix de Haro ez izena erabili behar izan zuen. Rifeko gerran, gerra korrespontxal izan zen, eta La Libertad, Mundo Grafiko edo El Eco de Galicia egunkarientzat lan egiten zuen.
Del dolor de la guerra, Crónicas de la campaña de Marruecos, idatzi zuen 1921 eta El crisol de las razas 1929. Baina esan bezala eta agian hau da datu garrantzitsuena, irratiko lehen hitzaldi feminista eman zuen Teresa Eskoriatzak. Eta ez dugu zalantzarik. Eskoriatza bezalako emakumerik gabe, nien itzateke hemen egongo bigarren kafea aurkezten zuekin, Mai eta Junerekin, gure gonbidatuak agian gaurko egunez bezala ez dut uste izango zirenik, ze gaurko gonbidatu guztiak emakumeak dira. Beraz, hemendik gure aintzatespena Teresa Eskoriatza bezalako emakumeei eta aipatu ezin ditugun beste guztiei ere. Eta nola ezin ditugun izenez denak aipatu ez dugulako denborarik, abesti honekin utziko zaituztegu, ze Idoiak abesti honetan aipatzen ditu beste asko. Erantzukizuna ere diren erantzunetan berriz ezan ez dezaten, ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun den honetan. Maialen lujan bioren azken puntuetan, ziegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irintzietan, etaren ondoren goetan, Maurizia zenaren irintzietan, Gobara buru gainetik jaitsi eta solasaldi eta kultur proposamenez osatutako podcast feminista aurkeztera gatoz. Feminismoaren alde eta arrazakeriaren zein imperialismoaren aurka bidea urratu duten emakumeez ariko gara. Simone de Beauvoir filosofu eta idazle frantziarra izango da lehen protagonista. Bera etzala feminista, jakin minak bultzatuta hasi izan liburua idazten. Bere helburua zen, gizakien mea, ze gertatzen zaio kulturan, gizartean nola bilakatzen da gero emakume. Patriarkatuak aldatu dituela ere bai bere mekanismoak, formulatu dela eta moldatu dela beste leku batzuetara. Osea, gainditu ez dugula oraindik Beauvoirrek ez bere lanean atera zituen ideiatatik oso gutxi edo bat ere ez gaindituko genuela. Gobara, airera, trapuzikinak. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean.
Duela aste batzuk, Australiak bere historiako temperaturarik altuena jasan zuen. Onslow herrian, Australiako hegoaldean, 50,7 gradu zentigradu jaso zituen termometroak. Eta bai, lurraren gainazaleko temperatura jendeak egunero jasaten duena den arren, ozeanoaren temperatura adierazle hobea da planetaren beroa nola metatzen den jakiteko. Berotze globalaren 80% ozeanoan gertatzen ari da. 1955ean zientzialariak erregistro modernoa egiten hasi zirenetik, ozeanoen temperatura areagotu eginda, etengabe. Zerbait egin behar dugu, honen aurrean, eta horregatik laguntza eskatu dugu. Itsasoko kontuak direla eta ez direla, txipiroi arrantzale eta lehorreko lamia baten alaba bati deitu diogu. Maite Franco Hondarribiarrari. Ondo ezagutzen du berak itsasoa. Pentsa, antxoa ez izena izan du urte luzez. Balea ere deitu izan diote. Edo Izurde Irribarreko neska. Hala ere, sirena edo uandre deitu beharko genioke. Ipuina kontatzen hasten denean, hipnotizatu egiten bai gaitu. 2004ean ipuinak kontatzen hasi zenetik, zenbat marinel, pirata, arrantzale edo arrain hipnotizatuko ote zituen. Urazpian isiltzen ez den horietakoa da Maite. Horregatik agian Ixone Ixilik liburua idatzi zuen 2004ean. Eta ordutik ez da gelditu. Eta uste dut idazten jarraituko duela. Txipiroi tinta agortu arte behintzat. Opari ipuinak idazten ditu Txikiklik webgunerako. Ea guri ipuinen bat oparitzen digun gaurkoan. Ongi etorri gure barkura, Maite Franco. Neskerrik asko behin Mairi entzun nion bezala. Ongi etorri eta eskerrik asko. Ondo txamponete. Bai. Itxasoa bare dago. Hoi da, badakizu lehenengo galdera zein izango den, aurreratu dizugu. Gaur Maite duta eskatu nahi diogu gure gonbidatu guztiei, beraz? Da, zure Maite duta. Derrigorrez itxasoarekin lotu beharra. Noski. Maite dut bainatzea mundu guztiak bainatu nahiz duenean. Alegia iluntzetan, ura hotzotz denean. Gaur. Maite dut, baina ez dut beti egiten, ez daketa inbesteko ausardirik. Nire aizpak bai, aizpa batzu baitut oso lamiak dianak, ni baino lamia hau indikan, eta bai, tarteka haiekin joaten naiz, edo nire kaxa. Eta bai, izugarria da, sensazioa, zirrara. Et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han... Nondik hasiko gara, Mai? Liburutatik, ipuin kontalaritzatik... Ostira lero bezala, artista poliedrikoa, beste aristekin eta... Baina, aipatu dugu itxasoa eta bataio hori, ez? Nola izan zen ipuinen bataioa? Ipuinekin hastearena, ni familia hondikua naiz, aipatu duzuen bezala, 7 senidekua, eta urte batzu baitut, 50 betiak. Eta garai hartan, Moskueko oso gaztea zeate, eta ezin duzu imaginatu. Pantailari gabe bizi ginen, gurean ere etzen telebistarik, eta nire amak ipuinak kontatzen zizkigun. Eta pixka bat, haren lilurarekin edo, animatu nintzen lehenengo joei, eta gero, kontatzen hasi aurretik, hasi nintzen ipuin kontalariak kontratatzen. Eta orduan, literatura elkarte batean lan egiten nenbilelako Galtzagorri izenekoa. Eta orduan konturatu nintzen lan hori gustora ingo nuela, besterik gabe. Maite nuetelako, kontalari batek landu behar dituen esparruak, ez? Komunikazioa, literatura, umeekin egotea, lan gehien umeekin egiten dugulako, ez nahi dugulako. Eta hori, sormena, jolasa, hori guztia, ez da igeneta, nire ama oso farandulera da ere bai. Egiten du Lina Morgan imitatu, Lina Morganek baino nobeto.
Kontuetan. Bai, berari hobeto ateratzen zaio. Eta nire aita txiste kontalari ezin hobea zan. Orduan, olako katxondeoakin, badenok atea geha nahiko harrikaderrakin eta erdi faranduleruak. Orduan, bueno, ez dakit, ez hitzaidan arrotza egin hasieran. Augusto Beira pasaden astean egon zan Sanoikali, berek aipatzen zuen literaturatik edo liburuetatik bukatu zen ipuina kontatzen, eta ahozkotasunean, zure kasuan esan dezakegu, farandulatik edo ipuin kontatzeagatik bukatu zenun, literatura dinamizatzaile edo ikastarok ematen. Bai. Gero ere egia da, hilobekin liburutegira joaten hasi nintzenean, haiek irakurtzen hasi zirenean, aurkitu nuelan, gure amak kontatutako istorioak aurkitu nituela, hain justu liburu batean bilduta herri ipuinak ziren, nire ama Toledokoa da, eta hori pixka bat estatu mailako herri ipuinen bilduma bat egin zuen Antonio Rodríguez de Almodóvar idazleak, eta bertan aurkitzeak izan zen, eragin zidan alako interes izugarria, ezta? Eta hortikan nik uste jo nuela, beti ere amaren kontalari irudia buruan nuela, ez? Askotan aipatzen dugu, baina ze garrantzitsua den transmisioa, Eta ostiraletan bereziki transmisioaz aritzen gara, Itziarrotegik ere aipatu du transmisioa, eta gero ziur gure Amone, Kontxita eta Marimik ere aipatzen dutela, baina zenbat amets edo zenbat ilusio sortzen diren horrela, gure helduengantik jasota. Bai. Erreferenteek, ez? Bai, azken batean bai. Kontrako eragina ere sortu dezake. Bai, sortu dezake, bai. Nik ez mendia pila maite dut, nire semea 11 urte dituena txikitatik eraman izan dut, baina guendik ez dio gustorik hartu. Beti behartuta etortzen da, eta ipuinekin engainatuta, esan dezagun. Beti egiten dugu jolas bat. Hola, entzulek ere nahi baute proba dezaten. Gianni Rodari idazle italiarrak, sortu zuen olako gauza simple bat, bere simplea dirudiena, binomio fantastikoa mai ezautuko duzu. Hemen aipatu dugu, Gianni Rodari kararekin itzen monografiko bat egin nuen, bere eta bai. Hori da, bi hitz papatean lotu eta horrekin historio bat sortzea. Mendira joateko modu bakarra hala da. Beti deitzen diogu jolasari bi hitz. Ama, bitzak, eta holaxe, horrekin, ipuinik gabe gelditu iten da, gasolina bukatzen zaio, nire semeari. Gizu zergatik ez zaio mendia gustatzen ez? Itxasokoa delako. Egia da, oso urtzalea da bera ere, bai. Ni gaur pixkat ikerketa edo okerketa iten. Ikusitut argazki batzu goin dela 20 urte, taen. Zure formakutan, errenterin zenean, tae. Ez horosi zinen antzerkia. Bai, nuen bukatu, esaten baizut. 3 urte ziren da, 3. nuen bukatu. Nuen bukatu hain zuzen, orduan hasi nintzelako Goenkalen lanian, eta, denborarik ez, edo ez dakit. Burua beste nonbait. Oso oroitzapen honak, irakasleak oso onak ziren, eta, pila bat ikasi genuen. Jarraitzen ote du, bai? Jarraitzen du? Bai, jarraitzen du. Donostin guain. Bai. Baina goza bat, askok, esan digute, gonbidatu askok, Goenkale eskola izan zela beraientzat baita ere, beraz, ikasketak jarraitu zenituen. Hori izan daiteke. Izan daiteke. Eskola aldatu. Hori da. Expediente aldatu. Norrez da Goenkaletik pasa. Oaina ezin delako, bestela. Bueno, hemen teoria badaukagu. Eta uste, kasu honetan ere betetzen dela hipotesi hau. Nola, Goenkale amaitu zen, eta aktore askok esan izan diguten, Goenkale izan zela euren eskola, konturatu gara azken aldian gure gonbidatuekin eskola berri bat sortu dela. Eta ez dela Goenkale. Goazen dela. Eta uste dut zu ere eskola hori zapaldu duzula. Baina sartu atera. Baina irakasle modu. Irakasle ez, izan zen, uda hontan ez aurrekoan, paper txiki bat gizarte langile batena. Gaiztoaren aiten nun gainera. Gaiztoa, justu bertako personaia baten, nola esan, ezkutatuta zegoen, oain etxeit etorriko burura personaiaren izena, Garazi izena zuen, nerea da bere benetako izena, etortzen zean bere benetakoa, Garazi ezkutatuta zegoen da handik berriz ere adingabekoen zentrora eraman behar nuen, eta noski, ume guztiak nire kontra. Nola da posible? Gaiztoaren papera egitea daukazun txintxo horpegiarekin. Ez ulertzen.
Itxasoari begira. Una antzerkian bai, ez dakit, Dardar konpainia ipatu behar dugu, bai, ala bai, ez? Bai. Pinotxo, Egintzulo Tartalo, justute bai gidoia edo testua... Bai, pare bat obra idatzen dizkien, bai. Ate txutxuxiarena, eta horreleko bueno, beste baten edo... bai. Bai, zinkunegi anaiekin, pentsatzez, bai, bendik, besarka handi bat, ereientzat, bai, askotan erreferentek aipatzen dugu, ez? Bueno, espalditik lan egiten, etapa polita ere. Ura izan zen, ura bai eskola, Sail pila bat egin genituen, gaina hasieratik ezagutu nuen estenaratze prozesua, oso intensoa, gero harreman oso ederra, beraiekin, handik mantentzen dudana, eta kriston pazientzia, nik haiekin hasi nintzenean ez nukan inungo, banuen eskarmentu pixkat, baina, ez behar dena taula baten gainean lasaioteko hori, ez da gizen bat ume astoratuta ituzula, beti ez zeuden astoratuta, ez zen horrelapen pernua izaten. Txokolatea jate zutenean bakarrik. Azukre gaindosia zeukatenean. Baina, jakin egin behartzen. Haien arreta nola zure ganatu, nola mantendu, ariaz galdu, en fin. Bai, ondo, pila bat ikasi nuen. Pinotxorena izan zen gogorrena, zeren nire paperak lan egiten zuen, nire personaiak esan nahi dut, nola esaten zaio... Oiko jinen barruan dagoen materiari nola esaten zaio, gomaspumako buru batera ematen nuen. Eta bakarrikan arna sartzeko, baina garai hartan asmatiko bihurtu nintzen, da ez dago horretzian lagundu ez dut uste. Baina, bueno. Baina izan behar nizun, aurtengo inauterietarako gomaspumazko buru bat, ez dagoela gaizki horrela musuko gisara biltzeko, baina arnaz arazoak eman bali mazizkizun, ez nahi. Oso handiak, ez. Orduan pentsatuko dut beste zerbaitetan. Bide batez entzuleren batek mozorren ideiaren bat balin badauka, idatzi ze... Lehen aipatu dugu, atzo jakin genuen ofizialki aurten inauteriak izango ditugula Tolosan, eta egun batzuk falta dira, eta ni mozorro gabe nago. Azkar. Gomaspumakin ekotrobera naiz, Bale, perfecto, gero hitz egingo dugu. Eta trebezia, maiterena, ez? Aipatu dugu, hasiera taen, antzerkian, ni badakite, ahotsa sartzen, ezakit marrazki bizunetan, serietan, bikoizketa, lokuzioak, horrelako lanak, sorpresa, entzun sorpresa. Zoaz bizkorrantaro gaztea, zure ametxen bila. Izan hausak Rantaro, ninja mutikoa. Baldu zure irudimena. Zoaz bizkorrantaro gaztea, bide luzea izango da. Mai, zer da hau? Zer da hau? Bai, hori izan zen, telesail bat oso arrakazta gutxi izan zuna. Bueno, telesaila, marrazki bizidunak barkatu. Bende kulto esan. Abilatu daiteke, nola abilatu zue hori? Introa bakarrik Ja, hori esako nizun, zen nire saiatu nintzen gero nire lanak kapitulok eta ez ditut bilatzen, eta zura botxantzuteko, baina intro bintzat. Keba. Eta pena, ze orduan personaia oso polita, tokatu zitzaidan, nola xinbei, uste dut, potxolo bat. Nahiko la traketxa, nahiko inozoa. Nik esan barret, nire gana iritsi zela. Hoxe esan behar nizun, esan dezu etzuela arrakastarik euki, baina introa jarri dugu eta Junea besten hasi da. Bai, eta nire kuadrillan eta euskal marrazki bizidunak, musikak introak eta askotan jartzen ditugu parranden gaudenean edo etxeren batean, eta hau, jende bate bino gehiago badaki. Poste naiz, norbaitek entzun bazuen, ikusi bazuen bintzen. Inoiz ez aizu gertatu, ez dakik kaletikan hitzen, abida xinbei! Gertatzen zitzaidan, ara, goenkaleko puta, hori bai, ala nintzen da. Eta jendeak ondo tratatzen zintuen kaletik? Putan egiten unian? Bai, zeinek kontatu zigun? Jose Rafatxadok kontatu zigun kaletik, jendeak herrieta egiten ziola. Eta Jose Rak baina, pertsonaia da, ni Jose Rak naiz, baina ez, jendeak kaletik esate ziola. Oso ondo egiten baitzuen, bai. Bai, berarekin koiziditu nun garai hartan, bera ere guendik zen. Bai, eta gero, guazenen den bilela ere, bai, ikusi nituen umen aurpegietan, guazenekoa. Baina justo guazenekoa. Baina nire personaian izena ere, ez da behin aipatzen zen.
Ze Iune, zer dezu? Euskal Encodingsen ibili naiz bila eta hementxe dago Rantaro ninja mutikoa. Ez baino ez ditut aurkitzen, osea ez dituzten kapitulak ikusten. Ui. Baino Euskal Encodingsen bilduma berez badago. Ui. Berez, bueno, etzen horren txarra, esan edo, gaur egun ematen dien gauzekin. Bai. Oso desberdina etzen. Nun bai dago. Oso japonesa. Ninja eskola, orduan erabat Bai da. japonesa zen. Bueno, marrazki bizimunak askotan izaten dira oso Bai, japonean. Blanco adiena batez ere. Baina, zertan aritzen zara zu erosoen? Bikoizketa lanak egiten, idazten, ipuina kontatzen... Bikoizketan oso lan txikiak egin ditut, gauza txikiak egin ditut. Hau izan zen opari bat, egia esan, nuen sinistu ere egiten papera mantziatenean. Ipuina kontatzen, denbora gehiena dara madana, aurten ustute 18 urte beteko dituala. Ez da ondo egiten duan gaizki, baina hori da gehien egiten duana. Ni baki nola egiten du. Ondo. Ondo ez, primera. 18 urte hori ospatu egin, berda? Adin nagusiko bilakatu zara, ipuin kontalaritzaren mundu. Bai, eta saiok, nire ustez doi beste eskola bat da, ez? Alde bateki formakuntza, baina gero ez dakit zenbat saio, zenbat gaie ezberdinei, publiko ezberdinetako, helduentzako, txikientzako, adinak, gaiak, izenburu, badaukazu ikuskizun bat gai guztientzako ia. Zan nire ustez trebako. Bueno, eta ez dagoenia sortzen duzu, ez bezala, ez? Sortu behar, bai. Sormen lan handia eskatzen du. Baita ere formakuntza zuk ikastaro ematen, ez? Pedagogoa lizenziatua zea, baita ere aekan, edo umekin tailerrak, helduekin tailerrak. Jesus, nire kurrikuluma enpoiatu duzu. Hombre, hemen bigarren kafean, ez dakit kafeinagatik, ez da baina, normalian sartzen gara, gonbidatuaren azalean. Ikaskuntza, ez dakit, irakaskuntza, ipuina kontatzea bezalakoa izan daiteke. Irakaskuntza, niretzat, ea gauza bera ote den, o... Metaforiko. Hombre, ipuin batekin gauza pila bat ikasi daitezke, ez? Eta desikasi ere, bai. Eta ez dakit nola esan. Berez, niri gustatzen itzaidana, naiz eta, bueno, erabat trampan eroritan nagoen, erabat irizpide ekonomikoengatik, oain esango dut uler dezazuen, askotan ipuinak erabiliten dira, instrumentalizatu egiten dira, ezta? Halako egunetarako ipuin kontaketa saio bat behar dugu. Eta hain zuzen eraban behar duzu, gai horrekin lotutako errepertorio bat. Horrek ekartzen ditun zailtasun guztiekin. Askotan ez dituzu bilatzen, ze horrek sortu behar dituzu, adinak ere izan daitezke, bagian gaiarekin, ez dakit, bat ez datozenak, en fin, alegia, niretzat ipuinak berez gozamena dakar, eta punto. Eta gainera, berez da gauza bat berreskuratu egin behar dena, ahozkotasunaren barruan dago, eta galtzear dago, ze gaur egun umeak gero talenago hasten dira pantailarekin orduak pasatzen, ez da? Eta historiak entzun baino, gurasoekin, bueno, irakurri egiten dizkiete, gurasoek, liburu askuan dute, hori ere ez da, gaizki irakurketa txukun bat ere gozamena da. Baina ez da, hauzkotasuna galdu egiten da, ez? Nola bait. Nik semearekin hasieratik nabaritu non, ez da, semeak entzun ditu ipuinak, baina imaginatu dezakezu, ez? Nazkatu adina, eta ala ere, guain, 6. mailan dago, eta no historiko, guain dikan nahi du bere gelara joatea. Ai, ze jatorra. DBH-en agian ez du eskatuko, bueno, ez dakit. Mea esan edudana ban, semea izketan hasi zenean, aditzak lehen aldian erabiltzen zituen. Ez zuen esaten hori maila da. Hori maila zen. Eta zeatik hitz egiten duzu horrela matxika. Ipuinetan lehen aldia erabiltzen dugu. Gua, ze hona. Hola konturatu nintzen, igual, gehiagizko dosia jasotzen ari otez. Ipuinak erabili izan ditugu momentu guztietan, bazkal orduetan, otorduetan, bainuan, aipatu bezala mendian, edozin arazo zuela, ez dakit, 3 urte ez ditia emanion bezala, bularrarena ere luzatu genuen. Ipuinarena ere ari gauen digan, luzatzen eta gozatzen. Lehen aipatu duzu, umeekin egiten duzuela lan gehien bat, baina ez nahi duzulako. Berez umentzako saio gehiago programatzen dira. Orduan bertatik bizi nahi baldin baduzu, helduentzako saioak bakarrik egin nahi baldin baituzu, bastak galdetu karrere bati, adibidez, berak helduak nahiago dituela, gazteak helduak,
oso ondo egiten du mentzako saioetan ere lan, baina, bueno, ez dakit, ja zirkuito berezi batzu bilatu behar dituzu. Hemen askotan itzien dugu horri buruz, karrera itziarrekaldekin, lorletakin, hori da. ez dugu sortzen ikuskizun berri bat helduentzako, arrisku handia da. Ez dago zirkuitoren bat, ez da saretzen, bost saio egiteko lagunen artean. Ez du merezi, profesionalki ez du merezi, ez? Naiz eta barrutik zerbait daukagu gogoiek. Hori esan behar, baina grina badago eta beharra asko esan zen. Estrenatzen ditugu, baina babes pixka batekin seguro, beste maila bateko ipuinak izango ditugu helduentzako, ez? Eta horrek dakarrena azkenean gehien egiten duzuna horretan trebatzen zara, ez da? Eta helduentzako saio gutxi egiten dituzunean, zure burua ez duzu hain ondo, hain eroso sentitzen, ez? Publikoa ere trebatzen da, beste disiplinatan, eta topikoria apurtzen da, ipuinak umentzako direla galdera. Adibidez ez dut herriaren izena aipatuko, baina badakit leku batean hasi zirela helduentzako saioak egiten, inoretzela saltzen, da pixka tamu bezala hasi zirela merendolak edo merendola hitza erabiliz, alegia. Saioaren bukaera nongo dalako zizka-mizka pixkolabizmouko bat, kontalariarekin, edo idazlea, baldin bazen ekartzen zutena, harekin mintzatzeko taula. Nola engainatzen gaituzun janariaren aitzakiarekin, Eta edaria. Eta, haizu, joan da nago saioietara eta 40 lagunetik gorako aforoa. Hori asko da, helduentzako ipuin kontariko saio baterako. Nire espentziaren bera. Zuek ere pixkola bix. Antolatzen duenean publikoa badago. Nire ustez, ipuin kontaketa ez da inoiz izango, ez dakit, publiko masio batentzako, ez? Baina 15, 20 lagun bat gerturatzen dira helduentzako saioetara. Gertatzen dena da oso gutxi antolatzen direla. Eta, karo, eta artistek ez dira arresgatzen, estranatzeko, helduentzako ikuskizun berri bat. Eta pena handi, bada. Ni galdetu nahi dizut, nola ahozkotasunareko hainbesteko joera duen pertsona batek idatzi dezan liburu bat isiltasun greba baten ingurukoa. Bueno, liburu horrek urte batzu baitu, Ai, amai, isone isilik, bai. Hori izan zen, irudiak egiten dituna, horaz, asaltzen da, ez da, ilustratzailean izena esan edut, nire lenguzu txikila da, Lorena Martínez Oronoz, nik literatur elkarte hartan lan egiten nunean, berare bertako kidea zen, eta santzea, maite, zeatik ez dugu zerbait egiten nola bion artean, eta sorte pixkatekin, nonbait argitaratuko digute. Eta, horrela sortu zen, eta zergatik isone isilik, familiko batzuekin lotura dauka, naiz pasarrena, igual entzuten ari da elkarrizketa, baina ez dut uste. Garai hartan bera alabarekin etzen oso ondo pasatzen ari, zailtasun batzu bazituen, komunikazio zailtasunak esan dezagun, eta, pixka bat haien arteko ikamikak, eta, modu bada azken batean, ez da, gatazka batean zer egin dezakezu, aserretu, irainak esan, gauza negatibo pila bat egin daitezke, beste bat izan daiteke zeagoa, ez? Pazifistagoa, bakizaleagoa, isiltasunarena ez dizute zer esango, eta pentsatzen duan guztia idatzingo dut, ez? Izan daiteke zure barrena askatzeko bide lasaiago bat, nahiz eta ederrak idatziko dituzun ere. Idazten dituzun ipuinak, pasa dira ahozko filtroa edo probatu dituzu? Bai, askotan neriak ere kontatzen ditut. Bai, eta kriston pozada ikusten duzunean ondo funtzionatzen dutela, ez da? Eta baten bat urbildu eta non bilatu dezaket hau, eta ezin da, ez da argitaratuta, saiatu ere. Eta gero askotan egune hartako zera dira, ere bai, bertan sortutakoak, gero gauza bat argi dut dezagun, kontalariok ez gara bertsolariak, normalean ez dugu hainbeste improvisatzen. Gehiena lotuta dago eta prestatu da, nahiz eta bakoitzan interpretazio trebetasunan arabera, iruditu agian bapatean jaio dala. Gehiena oso lotutara ematen dugu, normalean, ez pauzu egun bat bagiston, ez dakinik, zeakin, jari hondiak azula buruan, eta oso inspiratuta etorri zeala. Eta gizen baka fertuta, baina bestela,
normalean prestatuta etortzen da dena. Ba, niri txoritxo batek esan dit pixka bat improvisatu behar genuela gaur. Ah, bai, horretikan. Bilazatu zeugan barna, zeuzara zeure zorionea. Ze gauza da bat behar dut, gu gazte eta erreberde gara, baina helduak gara. Eta oso publiko trebea gara, beraz, hemen dagozu plaza politu bat. Fidela behintzat. Nondik hasiko gara? Nola egingo dugu? Kontatuko diegu, nola egin dugun, nola egingo dugun. Bai. Bueno, a ver, publiko noblia. Azaldu ezagun, entzungo zuen ipuinaren atzean dagoen trikimailua. Hauxe izango da ipuin kolektibo bat, talde ipuina, ezta? Esan dezagunik pasadie dela horritxo bana, hola utxune batzu dituena, eta beraiek utxune horiek, alegia, beraiek hau dira, gurekin ditugunak, June, Goiuri eta Mai, joan dira utxune horiek betetzen. Haiek bete duten, ematen diguten informazioarekin osatuko dugu ipuina. Esan dezagun ipuinaren ezurtegia edo eskeletua, berez, egina dagoela, baina mamia edo aragila beraiek jarriko dute, ezaugarri edo datu horiek sartuz. Orduan, nahi bauzue, bukaeran esango dugu, baina bueno, oso evidentia izango da, nabarituko duzue, ze aldiro batako besteak itzengo du, orduan ikusiko duzue, ze galdetu zaion bakoitzari. Orduan, besteik gabe, izendu bar, esango dugu, edo... Musika pixka jarriko dugu? Bai, nik arna sartu garret, Vale, a ver... Vale, segundu bat, oraintxe jarriko dugu. Emakume perfektua. Beinola, errege batek pentsatu zuen ez zuela bere gustoko emakumerik inguruan aurkituko, eta Aranon erabaki zuen bidaia luze bat hasi eta bertan bilatzea. Erregeak oso argi zeukan, emakume horrek zenolako bertuteak eduki behar zituen, bai ala bai. 3 bertute, 3 doai, 3 gauza eder derrigorrezko. Zientzia, kontzientzia eta pazientzia. Eta zientzia, kontzientzia eta pazientzia horiek bilatuz, anabiatu zen, Afrikako iparraldean zuen lurralde edo herrialdetik, beste batea. Ziburura. Nora eta ziburura. Ziburun zela, emakume bat aurkitu zuen, oso izen ederra zuena. Amaia izena zuen. Baina ez hau ez da ipuinaren amaiera, hasiera besterik ez da, beraz oraindik ez itzali irratia. Gure Amaia kantari ari zen, entzun diezaiogun. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Gure erregeak animali senak edo instintuaz baliatuz, lehenengo usnatu egin zuen emakumea, gure Amaia. Izan ere Amaiari halako lurrin berezia zerion. Kafe usaia, mandarina usaia, bai, zalantzetan egon zen kafea ala mandarina ote zen, baina ez kafea zen, ez dakigu lehenengo bigarrena ala zen bagarrena, baina argi zegoen kafea maite zuela Amaiak. Eta animalitan ere aurkitu zion.
Kolibria. Izan ere, bizipoza zeukan begietan, batetik bestea zebilen lan eta lan. Zine zuzendaria zen. Eta gure erregean hurbildu zitzaion pentsatu zuen lehenengo aitzakila baliatuz ligatu nahian noski. Dantza bat ikasi behartzuen eta bikotea behartzuen dantzako koreografia memorizatzeko. Izan ere, baldago gauza ederragorik kolibri batekin dantzan egitea baino. Dantzan ari zela berehala behar zituen 3 bertuteak aurkitu zizkion. Alegia, dantzak badu bere zientzia eta emakume horrek bazuen. Dantzak badu, edo izan behar du bere pazientzia erregea dantzan oso txarra baitzen, eta, bazuen, bai, erabili beharko zuen pazientzia eta zientzia guztiaren kontzientzia, gure amaiak. Eta han gustora zebiltzan batetik bestea dantzan nonalako batean, onartu ezinezko akatsa bilatu zion. Berekoitasuna. Amaia oso berekoia iruditu zitzaion. Beak beti esaten baitzuen zer dantzatu, nola dantzatu, eta etxerain beste parte hartzen duzten. Orduan, azkar, ez bat ez bi, agur esateko aitzakia bilatu zuen. Aspertu egin nahi hemen egoteaz eta banoa. Horrela, azalpen gehiagorik gabe aldegin egin zuen gure erregeak, zaldi gainean zamalkatuz, trostan. Beste herrialde bateran zabiatuz. Kairora. Ederra da, zamalka da. Kairora iritsi eta han berehalakoan beste emakume batek arreta deitu zion. Izen ederra zuen bigarren honek ere. Oiana izena zuen. Oiana. Oiana ere, abesten, harrapatu zuen. Uztaia gora lorretik zerura, gira alde batera eta gero bestera, ta bera, bai. Uztai barruan preso gelitu naiz orain, hei! Argi dago, errege honek sekulako radarra zuela. Euskal emakumeak topatzeko munduan barrena. Kairoraino joan da ere. Eta Oianari ere usai berezi bat, zebilkion edo. Marrubi usaia. Marrubi usaia zerion. Eta animali baten itxura harrapatu, erregeak. Pandartza. Panda hartza. Agian zuaitz batera igotzen harrapatuko zuen, ez dakit, Elkairon, palmondoa izango zen noski, baina panda hartza Elkairon. Kultura asko zeukan, gure erregeak argi dago, olako gauzak ikusteko. Mundu zabalian ibilitakua. Gure Oiana lanean zebilen. Irakaslea zen eta aurrekin zegoen. Eta aurrekin zegoen agian Suaitzei buruz hizketan, da... Bere alakuan, gure erregeari hitz egiteko aitzakia etorri zitzaion burura. Aizu, puxika horiek nun erosi dituzu? Kao, puxikak baitzituen irakasleak azaldu nahi baitzien nola erortzen ziren palmondoetatik kokoak edo erortzen dianak. Eta, ara, klaseak nola ematen zituen entzuten geratu zenean, bere alakoan, bertuteak ikusi bai, zeren zientzia bazuen, bazekien puxiketaz asko hitz egiten, kokoteroa eta zere bai, eta pazientzia handia umeekin, eta hori guztia, ematen zion, irutu zitzaion bazuela, hezkuntzaren kontzientzia, baina espero duzuen bezala, akatsa bilatu zion. Inbidia. Izan ere erregea hizketan hasi zen, berak ere eskola eman nahi, entzuten ari zanari bere ekarpen txikiak eginez, eta gure Oiana berehala konturatu zen erregeak gehiago zekiela berak baino, eta hori ez zinon hartu, barruko barrak jarri zitzaizkion martxan, eta era guztietako begirada gaiztuak bota zizkion irakasleak erregeari. Horregatik, oraingoan ere agur esateko aitzakia bilatu zuen gure erregeak. Eta zartagia sutan aztu dut eta joan beharra dut. Sinistuko otezion, auskalo. Hirugarren herrialde bateran zabiatu zen erregea, nekatzen hasita.
Oraingoan Tolosara. Eta Tolosara iritsita, beste emakume bati erreparatu. Maitena zegoen bertan. Maitena. Maitenare abesten harrapatu zuen. Maite duenak, maite du maitatzen. 6 zati ditu, ilargiak aurten. Eta maitenak ere bazuen, usai berezirik. Kresal usaina. Aha, ondarribitik ote zetorren, agian, baino hartzetik. Animalitankera ere bilatu zion, bere ohitura zuen bezala. Arkakuxua. Saltok harrapatuko zuen, batetik bestea, egiten ari zen lan horretan. Sukaldean, zegoen sukaldari lanetan. Sukaldari lanetan, baina noski, arrakasta handiko jatetxe batean, ez dugu izena aipatuko, ze igual ez da bengo babesle izango noski. Baina oso jatetxe sonatua garaian. Eta ara, bertara hurbildu, sukaldeaino sartu, eta burutik pasa zitzaion lehenengoa botazion. Non erosi duzu mozorro hori? Gure sukaldariak harrituta galdetuko zion, ze mozorro eta ze moxolo, baina zertara atorra hau mozorroa, ni berez sukaldaria naiz. Hau ez da mozorro bat, aizu, nere janaria probatu nahi baduzu, zoaz jantokira eta eserita itxoen besteak bezala. Baina erregari denbora eman zion, janaria probatu eta konprobatzeko, ez da, ikusteko, baiestatzeko sukaldari horrek bazuela bai zientzia eta janari honak prestatzeko nahikoa pazientzia, eta ikusi tarrakasta herriak ere bazuela horren kontzientzia. Eta han ibili zen lehenengo platera dastatu, bigarrena, menuan zeuden guztiak jantzituen erregeak. Eta noski kafiare hartuko zuten bazkalonduan, bezerorik onena irudituko zitzaien. Baina bazkalondu hartan, ara, bestiak katxon artezin bat aurkitu zion 3. emakume honi ere. Gezurti hutsa zela. Bai, izan ere, hau irekita esaten zuen guztia zalantzagarria iruditzen zitzaion. Eta beraz, oraingoan ere, bat ere itxoen gabe aldegin egin zuen erregeak bere azkeneko esalditxoa botaz. Aztu egin zait, baina medikuarekin zita nuen. Haien hemen zartaginarena besteak esan beharko zuen. Eta holaxe, erregeak erabaki zuen emakume perfektorik ez zuela bilatuko, ez behintzat berak nahi zuen tankerakua. Eta etxerako bidea hartuta burumakur zaldi gainean zijoala, bidean emakume batek helbide bat galdetu zion. Emakume honekin hizketan hasi eta harrituta geratu zen, izan ere hain perfektua iruditu zitzaion. Talako batean, erregeak aipatu zion bere bidaiaren zergatia zein ote zen da esan zion ez diazu sinistuko, baina berandu ezpada ere, zuk nahi baduzu behintzat, azkenean aurkitu dut emakume perfektua eta zeuzara, nahi alduzun erekin ezkondu. Lagorren emakumeak berriz serio begiratu zion, berare, neko gustora zegoen, baina esan zion, baina bakizu ze gertatzen den neu ere gizon perfektua bilatzen ari naiz, eta nire gizonak ere baitu, hainbat bertute. Berekoitasuna, inbidia. Bertuteak. Zientzia, kontzientzia eta pazientzia. Bertute berdinak bilatzen ari zen orduan gizonana. Bale, oso ondo. Eta imaginatu zuen bezala Maike egin duen hasierako ikerkeriagatik, ez da, ikerkeria. Noski, hau ez da prestatua, dena improvisatua da. Esan zion, zuk nik beharko nituzken bertuteak baino akatsak dituzu, eta hain zuzen, berekoitasuna, inbidia eta gezurkeria. Eta gezur, hori dana, bilatu dizut. Ez hartu, benetan, maitasunetik esate dizut. Eta holaxe, gure gizona, gure erregea etxera itzuli zen palaziora, ezin emakume perfektorik bilatu. Eta ne galdera da, emakume perfektorrek bilatuko ote zuen gizon perfekturik. Merezi ote du. Nik uste azkenean perfektuena dela aurkitzean norbait, guretzako perfektua dana irauten duen bitartean. Irauten badu, asko irauten badu perfekto, gutxi irauten badu ere perfektua izan daiteke.
Eta nik esango nuke, egin dugula ere, kontuan hartuta, ez da perfecto, imperfecto atea zaigun, baina bai izan da improvisazio lan bat. Eta bala zan, ala espazan, sardadillak alabazan, eta tera, naiz irratian. Eta aurrera jarraitu behar dugu gure improvisaketetan, eta galdetuko diogu ea ondo edo gaizki aritu garen gure andereñoei. Neu naiz ba, andereñoa. Ez, orain datoz. Lasai. Barkatu. Entzungo dituzu oraintxe bertan. Gobara buru gainetik jaitsi eta solasaldi eta kultur proposamenez osatutako podcast feminista aurkeztera gatoz. Feminismoaren alde eta arrazakeriaren zein imperialismoaren aurka bidea urratu duten emakumeez ariko gara. Simone de Beauvoir filosofo eta idazle frantziarra izango da lehen protagonista. Bera etzala feminista, jakin minak bultzatuta hasi izan liburua idazten. Bere helburua zen, gizakien mea, ze gertatzen zaio kulturan, gizartean nola bilakatzen da gero emakume. Patriarkatuak aldatu dituela ere bai bere mekanismoak, birformulatu dela eta moldatu dela beste leku batzuetara. Osea, gainditu ez dugula oraindik bugarrek ez bere lanean atera zituen ideiatatik oso gutxi edo bat ere ez gaindituko genuela. Gobara, airera, trapuzikinak. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Irakasleak orokorrean jatorrak izaten dira. Gauza interesgarria kontatzen dizkiguten. Nota onak jartzen dituzte, ikasten ari garen bitartean ondo pasatzea lortzen dute. Baina beste batzuetan boligrafo gorri hartu eta zuzenketak egin eta egin aritzen dira, zorrotz. Gaurkoan uste dut, gure irakasle gustokoenak tintari gabe geratuko direla. Gaur, Kontxita eta Marimi zuzenketa asko egitera datoz. Ez dute orezko matrikula jarriko. Zaiena nondik aste erabakitzea izango da, baina badakizue. Esaera zarrak dion moduan, dirua morroirik onena eta nagusirik txarrena da. Beraz, diru kontuekin hasiko gara. Aspalditik datorren kontua dau, baina koronavirusak areagotu egin du. Sukursalak ixten dituzte, ordutegiak murrizten dituzte, eta online bankuak ezarri. Eta horrek adinekoi finantza zerbitzuak eskuratzea zailtzen die. Eta uste dut gure irakaslek horren inguruan zerbait esan nahi dutela. Arratsaldeon, Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde. Arratsaldeon, danori. Bueno, hasteko. Nota txarra jarriko ditugu batzuei bakarrik, Batzuei bakarrik, bale. Bale, baina guri ona ez da, gu ikasle fina. Oso ona. Nola, zaitu. Nire zidu nahi ona jartzen zaio. Hasiko gara esan bezala, bankuen kontu honekin. Ze azken asteetan bereziki, aspalditik doktor, baina azken asteetan bereziki entzun ditugu kexoak eta badakigu proposamen bat horrela badagoela airean hau konpontzeko, baina ze gertatzen ari da banketxeekin, Marimi? Banketxeekin, aurrerapen teknikoak eta esaten dutena, horiek denak atzeratuak dute gauza asko, eta gehien bat zenei implikatzen du heldu, eta gehien bat hori oraindik ibiltzen ezakienak, horiek, aurrerapen horiek. Eta orduan bankutan zei da gertatzen, sukursalak txikiak izten nahi dira. Nahi dute dena haundi batean biltzea, baita ere herri haunditan ez zikan hasita. Eta bai murriztu orduak. Eta aritzako joaten bada pentanilara, bialtzen zaitue esanez, beak ezin diela lagundu, joateko besten batena, edo eta dirua eske juten badia diru gutxi minutin, esaten die hori tarjetekin atera jartula.
eta orduan esatezu baino, gertatzen da. Eta gero, herri txikitan batzutan badaude kutsazainak eta hori, baina beste batzutan, batez. Eta herri txikitan gaina ez dute beste auditan bezalako errestasunik, beak hori izaten dute, eta konponketak egiteko, edo dirua berritzeko kutsa hortan, edo ze gertatzen zaitu askotan, diru ezin atera, tarjeta batzutan tragature egiten ditu, eta presakoa aldimatzen du, gelditzen zea, ez diru, ez tarjeta, eta ez ezer. Eta ezakit, nik uste asko idala aldatzen, eta, hori ikusi da. Gizon hori, ez año iritsi gana Madridean onbizte firma bilduta, ematen duan, hobeituko dutela, hasiko dirala laguntzen eta beste erabatea, eta bar. Baina orain dikan, hemengoak ez dituzte zertxore esan duten. Hori gehiago, Espainialdean, eta ez dakite, ze ikusi beharko dugun. Ni helduakin kezkatuta nago, txetik asko da biltzak galduta. Bai, egun hauetan irakurri dugu adibidez, Berrobin, hemen Gipuzkoako herrian, kutsazain bakarra zutela eta pasaden udaratik ez da bilela eta hor inork ez dula ezer egiten hori konpontzeko eta kutsazain gabe daudela. Hori izaten izu herri txiki dira hori, haizu ezin gajun gaur konpontzea jarriko dugu hemen dipizkatea, baina pizka hori beinetzairi, egun horien beinetzia egizte. Herri txikitan iten dute, pues nik usten nahi dutena. Eta ez dakit. Eta, nik adibidez hemen hiena bukaeran, 25ean, edo kobratzen ditugu pensioak normalean. Bai. Eta tokatzen baldin bazaite, ez dakit, maikak inguruan, edo horrela, kutxera jutea, ez dakizute zen olako lerroa dauden, baina nik karagarriak, lerroak, etxoiten. Claro, oiek, amaikak arte edo, amabiak arte edo, zakite ordutegi morriztu, claro. Orduan, eta ateratzen dute gainera, ni harritu egiten ez, entzun egiten zaie, eta ateratzen dute pensio guztia. Horrek esan nahi du, berek hilabeten zehar, ez baldin badute lehenengo egunean hartzen, hilabeten zehar, ez dutela posibilitaterik ateratzeko bidua kajan. Baizik eta derrigorrez, tarjetakin joan behar dutela, eta segurezko hori edo zer gauzangatik, edo ez dutelako iture hori izan, eta edo langileak izan dira oso pedantu artelan egiten zutenak, eta hori, eta ez dute posibilitate horiek izan. Ikusten dira gainera, ez oso zarrak, Nik esango nuke, 70 inguruko jendea dala gehiena. Beraz, orduan ez dugu pensatu behar 80 tikorako ez dutela hori manejatzen. Gazteagoak ere, bibitzen dira. Nik adilakoak esan dute, esan adina, ze adine. Ez, nik zuka zondo esan dezu. Baina komentatzen da, bai. Porcentaiak esan zuten aurreko batean, 75 aurrerako artean, 25% daudela, ezakitenak tarjetakin ibiltzen. Eta tarjetakin ateratzen, eta beste transferentziak egin behar balin badute, zerbait rezioak ordaindu behar balin badituzte, eta ero kajan, horiek berera joaten zebentan hilera, eta hori ikuseiten makinara tan bertan egin. Eta askotan, nek ikusi izan ditut, sekulako lerroa zegoela, atera langilea ere eta lagundu egin diola. Hori ere pensatu behar dugu, hori ere, pertsona onak daudela laguntzeko ere. Bai, baina jarri beharko zituzteke, eta garai batean batzu den, hasieran. Erakusteko eta horrela laguntzaile batzuk. Bai, baina norein eta horregoa. Noski. Bueno, niri hori penagarri iruditzen zaite. Hor, alde batetik, zartzaroan gauza asko galtzen ari gera, eta gero beste aldetik ikusten balin badezu, horrelako tresneria ez dutela bat ere manejatzen, apensatu, horiek
adibidez etxera jun eta zeze imposible izango dute, ordenagailu zer egitea, edo zer begiratzea, edo zer, eta ez bali badute, ez dakit, jakinduri gehiago duten lagunen aldetik horrelako laguntasun bat, bueno, zartzaroa nahiko zaila egiten ari da momentu enten, ez dana arrosa kolorekoa, eta nik ezakit hor jubilatuen txekoek eta horrelako gauzat dituztenak, esan nahi dut, jubilatu etxeak izaten, esan nahi dut, herrietan egoten den. Elkarteak. Bai, elkarteak. Eta hor bertan ere antolatu beharko lutekela horrelako zerbait. Que bestela, kartetara jokatzea bakarrik ez da asuntoa, Ez. Hori nahi da aldatu baita ere. Hor ere gaizki zegoen antolatua, eta toki askotara gertatzen zaioan, gelditu didala oso atzeatu. Baina, bueno, ez daukate za ere adin horrekin hor ikasten eta rato txarra pasatzen aitu beharrikan. Eta ez badaukate inor erakutsiko dienik, edo egingo dienik, bakarrik gainetik bizi bat dira, edo zuk esango jazu, bakardadean gainetik bakardade sortze zaien, ez? Adinako jende honei. Bai, izugarria. Nik uste dut oso momentu txarrean gaudela, txarrentzat, zenbait txarrentzat, danok ez, ikasi gendugun, espaldi ikasi genitun gozoriek, eta orduan gure zartaroa sorprenditzen dut ezberdina dela, ez? Baino jendezko dago, nik ikusten ditut, joaten izenean, saltasunakin eta ibiltzen diran, es que tengo que hacer un ingreso y no sé qué hacer, adibidez, eta horiko angustia batekin esaten dut. Hoi bilatzen dut, eta gero orduak murriztu dituzte hainbeste, minutu bat behan dugu jute batzea, bialdu dituzte, ez itxita dago. Leko askotan amaiketarako jaitxita da, Hoi ba. Orduan, Kontxita, Marimi, orduan, bankuei, ze nota jarriko diogu? Zero bat. Ez dia iristen. Nik emango nieke abisu bat. Nota, oraingoz ez, notaik ez, baina abisu bat. Ez notaik ez, baina ez zerro, Kontu zibiltzeko bestela suspensoa kurso bukatu baino denago jarriko genioke, Aizuta gaina gure diruak inaibia jokatzen. Egia da. Nahi da. Vale. Jana baliz diru esatezu, bueno, utxiazu edo eskatzen badezu zian bat aurrera benen. Ez, eskatzen dezu zure dirua eta gainetik ez zuzten nahi, Bai. Orduan abisua emango diogu, eta hoi da gure irakaslek diotena. Baina, aprobetxatuz. Aurrena zu behar da, abisua behar da, zerratu. Hoixe, igual ez dira konturatu, no haino iritsi diran, eta berroain. Duten bizka bat. Eta aprobetxatuz, irakasleekin ari garela, eta nota jartzen ari garela hemen gora eta bera, galdetu behar dizuegu, ze gertatzen ari den hezkuntza legearekin? Hori da galdetzen deananik. Hoixe galdetzen duzu. Hezkuntza legearekin ze gertatzen ari den, ze akordioaren oinarriak adosteko txostena aurkeztu du Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordeko buruak aste honetan, eta uste dut inork ez duela ondo ulertu zer proposatu duten. Ez da ezer ulertzen. Nik irakurri dut 3 aldiz ja, eta gauza gaude oso lausotuta aurkitzen ditut. Ez dago bat ere garbi ulertzeko. Eta arrazoi nik beste batzuei ere galdetu diet, eta ia nire zehar da, nik beste gauza bat espero nuela edo horregatik ez deala horren garbi aurkitzen edo horrela, baina begira, nik uste dut, ez badin dira gauzak, argi, gardentasunez eta argitasunez ematen, zer egiten dugu? Gainera, begira, nik orain arrazaldean hau gendula eta
nire bilobari deitu diot, esanez, bera nire bilobak, umeak, 3 ume ikastolan ditu. Eta adibidez, galdetu diot, ikastolan nire esplikatu dizute zer izango da lege hau, edo zer asmoa duten, konpartitu, ezta? Ikastola barruan egongo dira kezka batzuk, segurazko, zailtasun batzuk ere bai egongo dira, edo deseatzen egongo dira lege hau onartzea, edo ez daki zein dan irakasleon papera. Baina, gurasoek ez dakite ez zertxore. Eta ez balin bada gauzak argi eta garbi eta denon artean erabakitzen, ni foroak behar ditut. Gainera, ez orain ikastoletan edo dabiltzan gurasoak parte hartzeko, lehendik ibili geranok eta lana egin genunok eta gure seme-alabak ere han ez zirenak eta ez zirenak ere badegu eskubidea parte hartzeko foro batean, ezta? Eta foro iriki batean, eta nik ez dut ikusten inun horrelako deiak daudenik. Daude, deiak politikoentzat eta sindikatukentzat. Eta besteok gutxi ulertzen duenak. Ezaki, oizio gutxien ulertzen dutenak. Beste paradisu batean bizi direnak. Hoi ba. Noski. Eta gurasoak ikastolara ematen dituztenak, edo kristau eskolara. Ikastolak aipatzen dira eta koldote ditu, isildu gabeari da kontatzen zer behar dan, zer beharko genuke, nola izan beharko genuken, baina ni kristau eskolako jendeari, eta ez nagusiei, ez taldekoei eta horrela, ez diet ez zertxo hitzik ere entzuten inun. Ez dakizuek entzuten diezuten, nik ez diot entzun inun, inori. Zu bezalaxe gaude, Kontxita, eta Marimi bezalaxe, nahiko galduta proposamen honekin. Zehaztasunik gabe, bagia batzuk, diru publikoa jasoko duten edo zuten jasoko. Dena erdizka esateko oitura hori tauke, dena erdizka. Eta hola ezin da urria zertxo eman. Lausotuta, ez dakit, juria da betza edo grixean gelditzen geha. Eta grix hori horrek zer esan nahi du. Baina hori apropos izango da, ez da? Hori apropos izango dela. Ez direla bustitzen eta esaten dutela ez zuri ez beltz eta ea jendeak esaten duen eta agian horren arabera gero moldatu diskurtsoa. Jendeak zer esaten duen, jendeak zer esaten duen oso importantea da. Baina zer jende politikok eta sindikalistak bakarrik. Hoi herritar guztiei gurasoai, adineko jendeai umeakin beha da biltza gehien bat orain, eta bueno, pues haizu. Eta horti, Marimi, eta horti pasatu geranok. Pesatu geranok, eta hogeita bederatzi urte gertatu zala. Denak horregatik ezateizut herritar guztiak eta baina hori ez zuten. Baina ez dago... Eta gero esaten dute bilera demokratikoak eta nahi dituzela. Eta behan egin. Baina begira, nik adibidez eskatuko nuke. Bueno, hemengo biteri zentroan izango da asamblea bat eta irikia da nontzat eta bakoitzak esan dezake nahi duna bere irikia, batzuk eramango dute representazio bat eta beste batzuk ez. Baina denok eskubidea da. Baina haizu. Dena idi eman zaio zidioa. Emango zaio zidioa. Orduan bidea ez dago bat ere garbi. Eta bere alaxe egin behar da hau, epeak daude. Nik ez dut ulertzen, eta oso kezkatuta nago. Nik uste dute olako irakaskuntzari buruz egiten diran erabaki sakonak, nik uste dut oso herriak ere asko eta herriko jageranok garrantzia handia daukegula bakoitzak izango duen bere burutazioakin eta bere ideiakin. Bueno, esan dute adibidez ez, udalerria eremu duten patronatuak sortu nahi dituzela. Zer iruditzen zaizue hori?
pues patronatua hortan, zein sartzen Zein dira. sartzen diran, hori da, jakin behar da zein sartzen diran. Ni dauzketume biloben artean, momentu honetan 6 ikastolan. Eta bi bilobak ditut Kristau eskolan. Kristau eskolakoak ere ez dakite hitzik ere hori buruz. Baina gu baino asko segutxiago. Bueno, ikastolakoak ere ni baino asko segutxiago dana dakite. Hoi ba, baina gu nik ere badauzkat hiru ikastolan eta bat unibertsitatean sartu berria eta daude berdintxu. Ja. Berdintxu, baino, zuk esartezuna, gu baino okerrago igual. Guk beti eman dugu jarraipen bat eman diogu ikastola mugimenduari. Hori da, zu intzi hori jakiteko ikastola norekoekin, gertatzen dan, bai. Baina nik uste nuen oroen hasiko zala, izango zala, bomba bat bezala, esan ez, bomba on bat, dana goxokiz betetako bombazo bat izango litzatekela, Eta ala behartu kontenan adospatzunakin eta jazpa. Eta horrela, inork ez dula argi eta garbi inorri ez dioten zuen. Eta Podemosekoek esan zutenean, bueno, behaiek ere gauzak garbiagok eta nahi dituztela ikusi entzun eta aztertu esaten nion, mekatxiz, behi da, arrazoia doke, ni bezala ze pensatzen du honek. Eta esaten hon, bueno, nik uste dut Podemosekoak alde egotea oso garrantzitsua izango dela. Baina behi da, ados jarri dira EAJ eta Euskal Herria Bildu. Ontarako. Bai. Hortarako bildu dira, bai. Bai, bildu dira eta gainera erabaki hori da. Eta bueno, eta horrek sekulako poza ematen dit. Eta Podemosekoak egongo balira ere barruan, baita ere. Baina noski ez dute ulertzen, hori gertatzen zaili, guri gertatzen zaikun bezala. Eta, bueno, nik ala ikusten dut, eta, a ber, nik uste dut oraingoz, Bildarraitz jaunari naiz eta Tolosarra izan, barratu, pasatu ditzala ondo inauteriak, zuek bezala zen, eta ella buru harritzen zaion dena esplikatzen azteko. Bea ere ikastolari bila da, ni beakin egonaiz irakatzen ezela, beakin batea. Beak ezautzen du edo aztu igualin zailo, aztu pixkan bat. Ba, ikuste balin badegu hemen mozorrotuta... Dauzkata, baina ezautzen du beak. Hoize ezagutzen dula. Baina, esan erakutsi behar digu, bueno, guri ez digu asko erakutsi behar. Baina, aizuak jendeari orokorrean bai. Ba, hoixe. Publiko, privado, eta gero gainera jartzen zuen. Publiko guztiak, bueno, dana pasatuko dira publikora. Hori izan lehenengo oiua. Kontxita, Marimi, arratsaldeko 6ak gainean ditugu, eta gai bat utzi dugu aipatu gabe, aipatuko dugula datorren astean, tarte bat hartuko dugu aipatzeko, baina orain agur esan behar dugu. Argi geratu zaigu, bankuei eta politikariei abixu bat bidaltzen diogula, notarik ez momentuz, baina abixua bai. Eta bestea, 13an izango da torturan aurkako eguna, eta ez lehenago ez, baina pasatu ondoren, izango dugu horri buruz, torturari buruz. Horixe da. Egin bat dugu horri buruz ere. Urrengo astean torturaren inguruan aritu gara. Eskerrik asko... Ni egun hortan ez dakit, ongo naizen zergatik, kaldereroa ditugu. Ui, egia da! Bueno... Hemen iruran, larun batean nola izaten dan Tolosan, iruran, ostirala izaten den. Egia da. Eta noski,
parte hartu antolatzen eta parte hartu baita ere denan artean, eta bueno, pues ez dakit. Nola ez, zuek zeate bai zartzaro aktiboa. Eskerrik asko Kontxita eta Marimi, urrengo astean hitz egingo dugu berriro. Eta zuei entzulei, asteburu ona izan, astelenean elkartuko gara berriro. Keep calm and bigarren kafea.